Udon auzoan utzi dugu Judas, Tiananmen plaza aurkitu nahian, eta oraindik ere batera eta bestera dabil. Hala ere, nora ezean dabilen arren, Judas ez da ez galduko. Txina osoan dagoen ezaugarri bat da, ba, garagardoarekin daukaten zaletasuna, ez? Bitxuzen bat, zerbezak edate dituzte elementu hauek, ez? Dozatzen ikla. Dian kuai? Zerbeza batek bi kuai bali ditu, bi joan, hau da hogei sentimo. Bizikleta bat, zerbeza kaxa, tentazio gehiagi Judasentzat. Bapai! Agur! Bueno, ja, zerbeza daukagu gaua pasatzeko. Eta doainik, ez du ordaindu ezer. Ezpa? Xixi, eh? Toki berera bueltatu da, hau da marka gero. Ikusi duzu, eh? Giltzari eman eta motorea sakan da alde egin du. Xixi. Zio, xima. Jupia. Puxio! Kale hauetan imitazioko artikulua saltzen dituzte. Joko Olimpikoetako suvenirrak eta baita mendebaldean 100 € balio duten erlojuak ere. Konturatzen direnean telebista dagoela ez dute ezer salduna. No. Txungopendan. Txega ze txiran, bupendan. Pentsa zer esan duen txino honek, honi buruz. Esan du, txinatarren potroak direla. Honek esan dau. Txinatarren potroak direla. Berez, arrautzak jok, arrautza egosiak. Doño, iz toro. Toro. Normalean txinatarrekin hitz egiten duzunean, ze esaten dizute Euskal Herriari buruz gauz gutxi. Baina Espainiari buruz beti hitz egiten dute doño esan nahi du zezenketa. Judasen gatik balitz, egun osoa emango luke jolasean. Baina martxa honetan ilundu egingo du. Eta Udon auzoak gauez beste itxura bat hartzen du. Gaua sartzean kaleak ustu egiten dira, eta respetu gehiago ematen du auzo zahar honetan ibiltzeak. Bazter batetik edo nora gertu daitekeela pentsatze hutsak oloi purdia jartzen du. Bueno, galdetuko dut etxe honetan, aberre argitze jaten nola heldu Tiananmenera. Jurema? Ona hemen, txinatarrak oso abegikorrak diren froga. Arrotza izan da ere, etxean sartzera gonbidatu dute Judas. Hemen, saiatuko naiz plan honekin, aber, lortzen dudan bihar ailegatu Tiananmen enparantzara, ez? Zitzaina, ez? Zaltzen ari diot, ba hori, ba, zaiatu nahi zela Tiananmenera joaten, baina galdu nahi zamendik, eta bere etxean agertu nahi zela, hemen agertu nahi zela. Galdu eta gero, ja, gonbidatu diate hemen geratzea, hemen pasako dut gaua, utzi diate sofan lo egite. Ah, zizik.